Ane! Suposatzen du normala dela zure lehen egunean urduri egotea. Ziur naiz dena ondo joango dela. Esperantzia gutxi daukat eskolan, baina seguru ondo joango dela. Ondo baino beto, ziur horrela izango dela, seguru nago. Atxeratutako urte batzuk daramatzat, baina ez da baikorra ez izateko arrazoa. Eskolan hobetu bakarrik egin dezake. Gauza bat ondo hasten denean, ondo joango da. Presarik gabe, mesedez. Atsegina izango da lagun berriak egitea, leku bat egitea zaila izango den arren. Denak betidanik elkar ezagutzen dutelako. Eskolara joatea nire bizitzako ametsa da, zer atera liteke gaizki? Oh! Mesedez, ez dadila iragarpen txarra izan. Aiene! Ane! 11 aldiz esan dizut mantsoago ibiltzeko. Nik konponduko du. Barkatu, Maria. Gaur ondo joan beharko litzaizuke. Gosea baina azkarragoa zara. Ez nau nire burbuinak kezkatzen. Uste dut oso ondo dabilela. Zorte pixka batekin besteak maila rapatuko dut. Horrek ez nau larritzen. Ba al dakizue zerk larritzen nuen nire kezkari handiena. Ziur zer esango diguzula. Ile gorri nazkagarri hau da. Ile zatar madarikatu eta gorrotogarri hau da. Ane sintzik Uber. Eskatzen dizut beste gauza batez kezkatzeko. Eta nire oreztak gorroto ditu. Eta pentsatzen du neskamutei gustukoa izango nintzela politagoa izango banitz. Txorakeriak! Arroputza zara zalantzari gabe. La rosa bat polita ez balitz inorrez litzateke geldituko usaintzen. Gainera ezin daiteke arroputza eta itxusia izan. Nahikoa da! Eskolan ondo moldatuko zara kexatzeari uzten badiozu.